Ni Belen Aranbarri naiz, Arrasatearra, jaiotez eta izatez, eta orain dela urte batzuk errugbia praktikatzen atope. Errugbira heldu zinean semien arrimuan. Senarra errugbixan be bazebilen eta dabil, baina semiek eurek edaukeratu eben rugbisa, eta ja etzan gatu beste erremeixorik. Hori da, hiru semiak bertan daoz jolasian, eta batzutan esate dezu, alias al enemigo edo bestela jai daukotzu. Eta bai, egisa esan, pixkanaka zinitzan inklusibo taldiakin, gero amoa botan iluten aman talderako, eta mentxen gauz. Zuk esan duzu, inklusibo taldeko arduradun, pirolitikak taldeko kide, zuzendaritzako idazkari, irakasle, zeure ogibidea hori da, zenbat ordu dako zure egunak, Belen? Danena moduan, 24, baina alegintzen naiz, alik eta gehien tiratzen. Alde batetik edo bestetik kentzen, normalian loarik kentzen, baina 24. Merezi dau? Bai, merezi dau. Buruko min eta buru hauste handi, nahi ez dozun pertsona askokin batzutan azarre, baina bai, azkenean argia ikusten dozu eta bai, merezi da. Seguramente gero gainera gaurko muko entrenamendu saio bat inostian eta dutxa hon bat hartuta zaten duzu, bai, merezi dau. Bai, baina dutxa hori oso berandu heltzen da, ama justiziak hemen egoten gare, arrapaldaran etxera joen, afaritxak ez dakiz zer bestie, eta batzutan emoten dozku oso berandu. Gabeko amarrak dutxatzen dozarenerako eta ekien dozunerako txak, eta bai, ordu bantxen esate duzu, merezi du dau. Pirolitikak taldia, oda hemen taldia, behar bati erantzuteko sortuz? Behar bateri ez dakit, baina izan zen hori, Bilboko ama batzuk eta Gasteizeko beste ama batzuk, joan zoiezen, lehenengo konbaterza egiten zena estatu mailan, Sevillara, eta Teleberrin agertu zirean. Eta justo, ama horrek, euren klubetan oso murgilduta direktiban edo delegatu moduan, partido bat gure Supamalauekin, etorri ziren arrastera jolastera, eta ezagutu egin genituen. Ostra, zeu bezai, telebistan agertu zinetenak, ez dakiz zer bestea? Eta hasi zian kontatzen. Kontatzen zen nola ibiltzen diezen, euren errutbia etzala gure semeak eta jolasten zuten errutbi bezalakoa, etzala horren gogor plakatzen, grapatak egiten zirela, beste modu batekoa gure adinari gutxi gora bera egokituta. Eta gure jakiturari. Ze, klaro, gu betik esaten dugu, gu Supamabian gaude, ez dakigu ali... Praktikatzaileak zarie. Hori da, eta disfrutonaz de la vida, esaten dana. Eta gero oso ondo salduta, aste bukaera bat, 3 hilabetero, guraso, zenar, semeri barik, aste bukara osoa kanpoan. Erosi genduan txitxau, asuntoa. Eta behar bateri, ez dakit, baina aldarrikapen bateri, bai, ze ama asko, adin batetik aurrera, bere necesidade eta bere gauza guztiak alde batera lagatzen dituzte kriantza horretarako, hazkuntza horretarako. Eta orain, momentu honetan esan dugu, segaitik ez, gehiago eta maboz, neu 47 urte, eta kontaztuzko kirol bat egiten, zergaitik ez, hemen nago eta haro nago. Apurtu ingo naiz, baliteke, baina gustora. Taldiak izan dauen bilakara ikusikan, nik ustot arro gotoko moduan zauziela, ez? Bai, hasiera baten 10 ginguzen, Gasteizean lehengoko entrenamentutara igoten ginen, 10 ginen, eta momentu honetan, elkartzen gare 30, izan alda. Zerrendan ditugu 30, entrenamentu guztitara ez gare danak elkartzen, baina bai, bizirik dago. Familia bat? Bai, guztiz. Gainera, datoki bat, epaiketarik ez dagoena, danak dakigu ama garela, gure lana daukagula, gure arazoak ditugula, baina hemen gure esentziara bueltatzen gara. Naz, Belen, ez naiz ez ama, ez ezebez, eta nazen modukoa. Nire gorputza hau da eta hemen jartzen dut. Errugbisa beti kanpotik enmuten dago eta ikusten da dala kirol gogorra, plakajiak, Edoron inpresio dakot beti ibili behar zariela esaten ez dela hainbesterako. Estigma horren kontra egin beharra dakotzu baina eta berriz? Bai. Betik esaten dutzu ez, puskatu ingo zara, oso bortitza da, golpeik besterik ez tozu ez hartzen, lurreti balantzak azabizte denboa guztian,
bai, baina gero barruan zaozenean, ez tozu horren bortitz igertzen golpe edo besarkada horreik, edo ez dakit. Da oso desberdina armaietatik ikustea, edo zelaian bertan propio, bota jantzita. Hirugarren denboraz eta buruko minez harago, zer emuntza rugbyak Beleneri? Zer emozte, askatasuna. Jende desberdin ugari ezagutzeko gaitasuna. Beste bizitzarekiko beste begirada bat. Osea, lehen igual bildurtiago eta orain ausartago. Bueno, aitortu behar dut, nik ja urte asko darroiat kirol kasetaritza egiten, baina rugbyxa resisti utxexat. Hau da, zaila itxexat, kosta itxexat, arauak ulertzia, jokatzeko moduak, puntuaketak, eta zuri egin zatzu zailagoa. Horrei danak barneratzia, edo rugbyxa jokatzen edo praktikatzen ikastia? Araua joglasten ari garen bitartean ikasten gabitz. Ez dakit, dana apurtxo bat. Igual, arazo gehien emoztena izan zen ausardia hori esatea, bai, orain da momentua zelaira joateko. Baina oso oinarrizkoa da, da aurrera egitea, bai atakian edo defentsan zauzenean, baloia beti atzeraka, ez izu inoiz galdu baloia, gure altxorrik eta preziatu dena dana, eta gero jakin, askatu momenturen baten, obatzen zaitzuenean, baloia bizirik iraunbi dauela, eta jokoz kanpo ez egon. Olako lau oinarri txikitxoekin, zeo zer politia hileko gaizara. Gero ulertzen dut, entrenatu, eta horrekin, ez? Irabazen dozula gero ja, konfiantza gehiago, barneratu eta beste dana. Edo zein kirol moduan, ulertzen dut. Hori da, praktikatzen eta entrenamentutan, zoiaz ikasten, momentu honetan jokoz kanpo ninguen, eta nintzen egon behar, edo egon binaiz denbora guztian. Ostras, egaitxik ez toztie pasa horrian baldin ninguen, ez, atzera egon bizara. Olako gauzekin, zoiaz, arauak barneratzen, eta konfiantza gehiago hartzen. Zer geratzen da gaztaruan baleta egin euen Belen hartaz? Ze, klaro, baleta versus errugbia? Ze geratzen dan, ze esango hotzut, flexibilidadia, gerrian soltura, ez dakit, baina oso desberdina dira bi alderdiak, eta nire izaera eraiki dutenak. Zergatik baleta ordu hartan? Ordu hartan, nire familia guztia musikaria ziren, eta nire lehenguzu bat baleteko dantzaria zen, eta izugarri, arreta deitzen zian izugarri. Eta arrasaten bat zegoen taldetxo bat, eta musikari ardi beltza moduan familiatik kanpo geratzen itzan, musikarako ez dauketelako bat belarririk, orduan baletian sartu nintzen, nire lehenguzuaren bidea jarraituz. Eta ikasen zeben hanka puntan ibiltzen? Bai, puntetan. Ondion ez zeo, taman etxian badarela puntak. Badakoi zerbait, ikusten dut baiet, igual zer ikusirik ez dako ibixak, baina baletian landutako horrek balixo dotzu, ez? Bai, izan da. Gero beste kirolik ez azu egin. Ez, gero jazan hori mendira, lagunekin Pirinetara, edo lagunak eskalatzen zutela igual eurekin joen eta ez, baina holan taldeko zerarik, ez, igeriketa, baina bai egiten dozula, baina gauza individualak edo zure kabuz. Ez, holan talde baten eta konpromisu batekin ez. Garbi dagoena da, hemen taldiak, eredu zai askotan, gauza askotan, arlo askotan, baina bebaita erakutsi dutzue, ez dagoela adinik, ez, kirolien azteko, ze seguramente zure taldeko kide askok, orain arte ez dago beste kirolik egin. Hori da, ez da bez praktikatu edo eta ez da bez talde kirola egin, taldeko partaide izan, eta hori oso aberasgarria da. Taldearen babesa eukitia, konturatzen zara, eta batzetan esatea duzu, atzera bota izango banu, igual, lehenago hasiko nitzake. Hori da, eta komentari hori askotan komentatzen dugu ame guztien artean. Ostras, hau lehenago izagutezkeo. Auskalo, ez? Agian Arraste Rugby taldeak talde nesken senior talde potente bat eukiko luke. Beste ibilbidea bat izango luke, baina dagoena da. Oroar, Arrasate Rugby taldea, eta ja galdetzen dutzut talde hortako kide moduan, ez? Zuzendaritzako kide moduan, osasuntxu dau? Bai,
Bai, bizirik dago. Bizirik dago eta gainera konturatu gare kirol talde soziala garela. Eta herrigintza oso era positiboan egin dezakegula. Hor egon ginen gazteen olimpiadan 700 gazteentzako baskaria prestatzen, karpa egiten dugu, inklusibo taldea, badago oi hartzuna eta badago run hori Arrasate errutbi taldea bizirik dagoen seinale. Kirola bai, baina herrigintza be bai. Bai, oso garrantzitsua da, biak elkarreaz doaz. Ba, Belen, eskerrik asko, eta min hartu barik baldin bada, posible baldin bada hobeto, ez? Bai ba, lesioak beti daude. Baina batzutan olako ubeldura badakasunean edo zeo zer dakasunean arrota dan erakustezu ikusi. Hau, ez daki Alkorkoneko torneoan egin nuen. Arrotasunez. Erakusteko lesinuak dira orduan, ez? Bai ba. Eskerrik asko, zorionak. Zui.